Kaixo guztioi, bideo honetan 2010 urteko uztailean agertu zen ariketa bat egingo dugu. Esaten digute daukagula azeleragailu lineal bat, eremu elektriko uniforme batean, mugitzen dira protoi bat, bale? Protoi bat askatuko dugu A puntutik, eta esaten digute A puntu horretan potentzialaren balia dela 5 volt. Eta hemen eskatzen dugu pausagunetik. Eta mugituko da, eremu elektriko bat dagoelako, eta helduko da B puntura. Eta esaten digute B puntuan potentziala nulua dela. Vale, hemen falta zait jartzea unitatea, 0 volt. Vale, eta esaten digute atik bera 5 metroko distantzia dagoela. Vale, hau dira dauzkagun datu guztiak. Beraz, lehenik eta behin eskatzen dugute azeleragailuan dugun eremu elektrikoaren intentsitatea. Azeleragailu baten barruan gaude, eremu elektriko uniforme eta konstantea da, eta orduan erabili ahal izango dugu formula bat batzuetan erabili dezakeguna. Kasu batzuetan, honetan adibidez, eremu elektrikoa uniforme eta konstantea da. Eta hori gertatzen denean adierazpen hau erabili dezakegu. Baina kontuz ibili, adierazpen hau bakarrik kasu honetan erabili daitekelako. Eremu elektrikoa uniforme eta konstantea delako. Gainontzeko kasu guztietan, hau da, ia beti ezin izango dugu erabili. Vale. Honekin erlaziona dezakegu potentzialean gertatzen den aldaketa, gu badakigu A puntuko potentziala eta B puntuko potentziala, beraz jakin dezakegu bien arteko aldaketa, bai, potentzial diferentzia, erlazionatu dezakegu hor dagoen eremu elektrikoarekin, eta erlazionatzeko beharko dugu bi puntuen arteko distantzia, baina ariketak ematen digu. Gauzatxo bat bakarrik, batzuetan ikusiko duzue hemen negatibo bat dagoela. Jarri dezakezu negatiboarekin edo ez. Gero atalau bukatzerakoan azalduko dut zertan daukan eragina negatibo horrek. Baina lehenik eta behin egingo duguna izango da E askatu eta dauzkagun datuekin kalkulatu. Vale. Lortu dugu, bai, eremu elektrikoa da potentzial diferentzia de distantzia, bi puntuan arteko potentzial diferentzia da hau, baloia absolutuan, berdin zait ez nago egiten hauken hau, begiratzen du, zenbateko aldea dagoen bata besterekin, eta nola bat 0 den, izango da bestearen balioa. Distantzia dira 5 metro, 5 zati 5 kentzen da, eta hau da gure eremu elektrikoaren modula. Badakigu zenbateko balioa daukan. Orain jakin nahi dugu eremua ea eskuinera edo eskerrera doan. Eta hau da buruan sartu behar duzuena. Eremuaren noranzkoa izango da potentzialaren txikiagotzen noranzkoa. Hau da, nik bi potentzial ditut, ezta? VA eta VB. Izan daiteke VA izatea, bai, VB baino txikiagoa. Ez nago esaten ariketa honetan, nago orokerren esaten. Izan daiteke hau handiago izatea, eta hori handiago bada, eremu elektrikoak egingo du, bere noranzkoa izango da, potentzialaren txikiagotzea. Zer nahi du horrek? Nola hau txikiagoa den, orduan eremu elektrikoak orruntza begiratuko du. Baina imaginatu aldrebezko egoera izango genukela. VA eta VB, eta kasu honetan VA izango zela txikiagoa. Orduan eremuak begiratuko luke kontrako noranzkoan. Eta VA eta VB berdinak badira, ez dago eremu elektrikorik. Potentzial diferentzia 0 izango litzateke, eta orduan eremu elektrikoaren balioa 0 izango zen. Beraz, hau oso ondo ulertu behar dugu, ze hau ondo ulertzen badugu, hemen ez gara arduratu behar negatibo edo positibo agertzen den, hemen ez gara arduratu behar negatibo edo positibo agertzen den. Gu geratzen gara bakarrik balio absolutuarekin, negatibo hori gabe edo positibo hori gabe, bakarrik bere zenbakia, eta gero honekin ondorizatu dezakegu zein den eremu elektrikoaren noranzkoa. Kasu honetan, zeinik dauka potentzial handiagoa, VA edo VB, ezta? Beraz, eremu elektrikoaren noranzkoa izango da eskerra. Zergaitik, beti apuntatzen du potentzial txikiagoa daukan puntura. Beraz, eremu elektrikoa eskuinera izango zen. Bueno, nola eskuinera egiten duen, izango da iren noranzko positiboa, hemen dago balioa, horrela adierazi dezakegu eremu elektrikoaren vektorea, eta baita ere adierazi dezakegu parentesien artean, nola isa ardatzean balioa izango du, hau justo, eta i ardatzen ez daukainolako osagairik, 0 izango zen, eta horrela jartzen du. Gauzatxo bat, eremu elektrikoaren unitateak izan daitezke edo volt zatimetro edo newton zatikulon, eta berdinak dira, bale? Ariketa honetan volt zatimetro agertu da, eta aurreko ariketetan agertzen zen newton zatikulon. Ez gara erratu, berdina adierazten dute. Behatalean eskatzen digute kalkulatzea protoiaren abiadura potentziala nula den puntuan. Hau da, hemen daukagu protoi bat eta eremu elektrikoak sortuko dio indar bat, eta igituko du B puntura arte.
Beste modu batean ulertu daiteke baita ere energian ikuspuntua ikusita, baita ere ulertu dezakegu nola hemen potentzial handiagoa dagoen eta hemen txikiagoa izan daiteke txirrista bat bezala ulertu dezakezue, eta orduan karga beti mugituko da potentzial handia daukan posiziotik potentzial txikia daukan posiziora. Hori gertatuko da karga positiboekin. Karga negatiboa izango bazen justo kontrakoa. Mugituko da potentzial txikitik potentzial handia. Kasu honetan nola positiboa den, ona dator. Vale? Eta eskatzen digute posizionetan daukan abiadura kalkulatzea. Hau da energia mekanikoaren kontserbazioaren ariketa bat, bakarrik kontuan izan barretugu detailitxo bat. Lan bikoitza egiteko. Lehenengo gauza esaten digute, hasieran 0 abiadura daukala, ezta? Beraz energia zinetikoa 0. Bestetik, gogorakarri bar dugu, zelan erlazionatu dezakegun energia potentzialarekin. Ze kasu honetan ezin dezakegu erabili adierazpen hau, ezta? K, Q, Q, zati R. Zergaitik ez daukagulako karga sortzaile bat, ez da kasu hori zen dezakegu erabili. Beraz, zein da erabili barko dugun formula? Izango da, Q bider VA, Q bider VB, bai? Formula hau erabili ezaket energia potentziala eta potentziala haien artean erlazionatzeko. Ariketa batzuetan eman gizkizuete kargak eta orduan beste adierazpen erabiliko genuke, kasu honetan nola ematen diguten potentzialak, hau izango da erabiliko dugun adierazpena. Horretaz aparte, fijatu zaitezte, potentziala B puntuan 0 izango da. Beraz, nola hau 0 den, energia potentziala baitare 0 izango da. Beraz, 0 ez diren gauza bakarrak, hauek izango dira. Beraz, egin duguna izan da, nola hau honen berdina den, eta lortu nahi duguna da B puntuko abiadura, egiten duguna da bat zati bi bestaldera pasatu, masa zatitzen pasatu, eta errokarratua. Sartzen ditugu ariketak ematen dizkigun datuak, eta lortzen dugu gure protoiak distantzia honetan lortuko duen abiadura izango dela 3,1 bidramar per zazpi. Zuek bakarrik kontuan izateko. Gauzarik azkarrena argia da, zerekin adierazten dela bere abiadura, eta da 3 bider hamar ber sortzi metro zati segundu. Eta hau da 3 bider hamar ber zazpi. Horrek esan nahi du gure protoiaren abiadura izango dela argiak lor dezaken abiaduraren 10. Hau da, sekulako abiadura handia agertuko da hor. Azkenengo atalak eskatzen digu protoi bakoitzak irabazten duen energia elektronvoltetan adierazita. Beraz, gure protoiak irabazi duena da energia zinetikoa, beraz kalkulatuko dugu hasieran geldirik zegoen, beraz bere energia zinetikoa 0 zen, ikusiko dugu zenbat energia zinetikoarekin bukatzen duen, horretako bere adierazpen erabiliko dugu, eta emaitza aterako zaigu juletan, eta aldatu beharko dugu elektronvoltetara. Sartzen dugu gure protoiaren masa, protoiaren abiadura lehen kalkulatu duguna, karratura, eta lortzen dugu 8 bidramar ber minus hamairu joule energia irabazi duela gure protoiak energia zinetikoarekin. Bale, juletatik elektronvoltetara pasatzeko, jakin barko duguna da, elektronvolt bat izango dela 1,6 bidramar ber minus 19 joule. Fijatzen bazarete, hau da protoi edo elektroi baten karga, bale? Orduan, nola bihurketa faktore bat den, jartzen du hemen dakiguna, joule goien agertzen bada joule behan jarri bar dugu, goien elektronvolt, eta gero bat elektronvolt hau kantitate hau joule direla, egiten dugu zatiketa, eta lortzen dugu emaitza. Nola bidramar ber 6 denez, mega erabiliko dugu, azpi multiplo bezala, multiplo bezala, beraz energia zinetiko izango da 5 mega elektronvolt.